Linda da babaren laguna, Eskularru Beltzak taldeko bestekide bat, biolina jotzen du, musika ikaragarri gustatzen zaio. Musika da berarentzat babesa eta munduan azaltzeko modu bat, eta musika entzuten eta musika jotzen dauen bitartean bera zoriontsu da. Baina badu beste ezaugarri bat berarentzat, berarentzat etengaiko borroka suposatzen duena, eta ezaugarri hori da bera totela da, totelka hitz egiten du, bai, tartamuda da. Eta horren ondorioz, badauka ezizen bat eskolan, deitzen dute, mundu guztia deitzen du, bera Linda da, eta berak errepikatzen ditun silabak dira da, de, di, do, du, bai, bere izena Linda, orduan mundu guztia deitzen dio Linda da, bale? Norentzateko, berari iseka egiteko modua da, eta orduan, berak askotan nahi ditu nahi bat gauza ez ditu egiten, hain zuzen, totela dalako eta pentsatzen duelako ez dela gai izango edo jendeak barringo diola, ezta? Baina, bilduman zehar ikusten handola azkenean berak ere aurre egin behar dion bere beldur horri eta hainbat gauza lortzen ditu. Linda horrela da, ez da bildurtia uzkurtua bere hitzotelaren gatikan. Eta orduan, pixka bat uzkurtze hori saiatu nintzen bere gestoan marrazten, pixka bat bekainak denbora guztian horrela ditu eta hoa nahiko txikia marraztu nion. Hemen ikusten zute oso postura dinamikoan, baina normalean ere saiatzen ez pixka bat uzkurtu eta marrazten. Hau da Lete, Beireren lagun mina eta Sua taldeko beste kide bat, mutil guapo bada, institutua mundu guztiak miresten eta onartzen duen pertsona bat. Bera marrazkilaria da, oso ondo marrazten du eta askotan espresatzen ditu bere gauzak, bai, bere antza dauka, baietz. Eta, bera askotan hitzekin ez da oso hiztuna, berak nahiago du azaldu sentitzen duena marrazkietan, marrazkien bitartez, eta musikaren bitartez baita ere, bera saxofoia jotzen du. Baina nik uste dut dela behar bada bilduma guztian dagoen pertsoneri orekatuena. Ez dauka hola behar bada protagonismo oso nabarmena, baina beti hor dagoen pertsona bada, eta nik uste dut Beireri batez ere, hain gatazkatsua den pertsonaiari oreka jartzen dion laguna da. Pertsonaia honekin, hau izan zen pixka bat Jason eta biok itxuran izan genuen arazoa ez, baina bai tirabira pixko bat, nik hasieran egin nion zirebro bat eta beak izan zidan guapoagoa izan behar da, zeagoa izan behar da, eta nik orduan galdetu nion, esaidazu aktore bat edo horrela pixko bat nik jakin dezadan zer marraztu, eta esan zidan. Marraztu adibidez Marlon Brando, zuek ez zute ezagutuko Marlon Brando. Bilatu Googleen Marlon Brando eta flipatuko zute garai batean ze guapoa zen. Gero berak esatu nerantza daukala. Nik horretaz ez dakit ezer, agian subkonstientean daukat autoestima oso altu edo, nik ez dut esan.